Zara da eleberri honetako protagonista, bera liburutegi batean egiten du lan, isila da, lasaia, eta Adri bere neskalagunarekin ama izan nahi du. Eta erreza dirudien horren oztopoak ekarri dituzu honera argia jarri diezu, nolabait esateko. Bai, hori da, bi pertsonalitate kontrajarri ez dakit, baina nahiko dikotomiko edo desberdin dira, bakoitzak bere moduan sentitzen du amatasunaren desioa. Gertatzen da, bikote mailan bataren desioa eta bestearena ez etortzea guztiz bat, ez da? Eta horrek eragiten duen arrakala batzuetan amildegia ere, ez da? Orduan, hori ere agertzen da, bi neska dira, erabakitzen dute ama izatea, eta beraz laguntza bidezko ugalketa tekniketara jo behar dute, intseminazioa egiteko, hasia behar dutelako. Baina hor, zuk esan bezala, gauzak ez dira pentsatu duten bezain errazak, oztopoak agertzen dira, zailtasunak, eta horrek aipatzen duen arrakala hori zabaldu egingo du. Hau da, gauza bat askotan gertatzen zaiguna. Erabakimenerantz goaz, zorionez, ama aita izan nahi dugun erabakitzerantz, hala beharko lukeelako izan, iruditzen zait, erabaki bat, eta ez inposaketa bat. Baina hala ere ez dugu oraindik hitz egiten, ez gara oraindik hitz egiten hasi, erabakitzen dugunean ere batzuetan ez dagoela ahalmena, ez dagoela gaitasuna, eta gaitasun falta hori izan daiteke ez bakarrik antzutasunak edo osasun kontu batek eragindakoa, baizik eta sozialki batzuetan ez daukagu egitura bat, permititzen diguna, umeak eukitzea, zaintzea, ez daukagu bikotekide bat egiten duena proiektu horretan, ez daukagu laguntza, familiaren aldetik, auzoaren aldetik, instituzioen aldetik. Esaten da, antzutasunak hainbat arrazoi dituela eta ez direla denak individualak, asko direla kolektiboak. Badirudi bere barruan bizitzeko bakarrik ernaldu dela ume hori, mundura atera gabe. Karena izanik haren bizileku bakarra.